Ingenieritza karrera bukatu nun, eta lanik gabe egonez, inguruko ezagunen iritzi ona atuta, hola sartu nintzen. Automatizazioko ziklo bada, industriai begira. Basikotik hasi eta konplexutasun lortu arte. Ziklo honetan baita ere ikusten da robotika. Azkenean makina bat posible duzu automatizatu edo linea bat. Oso praktiko izatea zikloa eta material errealakin. Lan guztik dira taldeka, talde lanak izatea. 4-5 taldeak. Proiektutan ite da lana. Egite zaion segimendua pertsonala da. Orduan oso autonomoa da, bakoitza bere ritmoa juten da. Zure ezagutzan arabera ere, proiektua iteako garaian posible duzu konplexuagoa egin edo sinpleagoa. Eta bakoitza dauka bere materiala, bere maketak, eta horrin behar du lana, eta ikusten ditu martxan jartzen. Irakasleak dira oso gertukoak. Tratua oso individuala eta personalizatua. Hartze dian ezagutza mailak ona dira lan munduan sartu ahal izateko. Gipuzkoan izango da ikastetxe bakarrak, geana Centro Partner de Siemens. Eta Siemens da gaur egun gaina lan mundun gehien topatzea fabrikantea, eta hori importante izatea. Lan polsan, ez dagoela hutsa dago, praktiketa jute janean eta ikasliak ja lanian nahi bau gelditu, generalian gelditu iteia. Azkenean ikaste dezuna lan mundurako oso baliagarria da. Beste aukeretako bat formazio duala egitea da. Lan mundua da gehoz automatizatuagoa. Uztartzea ikasketak lanarekin. Ziklo bat nun irteera asko ditun. Egiten du ikastetxean eta enpresa bat bilatu behar jau eta enpresan lana. Oso interesgarri iruditzen zait, edo zein gomendatzeko.